Bideo honetan Euskelek edizio honetarako gune monoplazaren tripak aurkezten dizkizuegu. Eta Gasteizko zirkuitoa menderatzeko powertraina nola diseinatu dugun erakutsiko dizuegu. Sistema bateria baten energia mugimendu bihurtzean oinarritzen da. Protagonista 1,6 kilobatioko motor bat da. Hori guztia kontroladoreak edo agindua jasotzen dituen sistemaren garunak kudeatzen du, azeleragailua zapaltzen dugunaren arabera. Gainera, zuzenean kontsumo datuak ematen dizkigun display sistema bat dugu. Baina dena ez da potentzia purua izango. 12 voltioko sistema independiente bat gehitu diogu kotxeari, segurtasun argiak eta klaksona elikatzen dituenak. Segurtasun neurriei dagokienez, autoak larrialdiko 3 perretxiko ditu serian, edozein arazoren aurrean korrontea berehala mozteko. Gainera, presio sentsore baten bidez, gure motorra gelditu egiten da pilotuak balazta pedala bultzatzen duenean. Kontuz, tentsio horiekin lan egiteak segurtasun protokolo bat eskatzen du. Adibidez, deskonexiorako, motorra gelditu ondoren gintza kendu eta eserikutu barik 5 minutu itxarongo ditugu, kondentsadoreak deskarga daitezen. Bestalde, sistema elektrikoaren osagaiak berrikusteko eta mantentzeko manuala garatu dugu. Azkenik, potentzia lurrera iristen da kate bidezko zuzeneko transmisioaren bidez. Aurten ez dugu diferentzialik montatu, gurpil soroko sistema bat baizik. Horrela, pisua aurrezten dugu eta bi urgunetan arintasuna irabazten dugu. Berrikuntza moduko aplikazio tresna garatu dugu, gure autoaren errendimendua transmisio harreman desberdinetarako hainbat egoeratan simulatzeko aukera ematen diguna. Gure azken erabakia izan da tarteko bat aukeratzea, ez baitugu abiadura maksimoa bilatzen, efizientzia baizik, erresistentzia froga irabazteko. Bidaia berri baten bila